Aritzetak terrenoak zabalak eukizitzu zen? Onak eukitzu zen, eta lizue llano, eta kosetxa biko izte zituen gure etxek. Lelo garitze eta gero hartatin jabie, solo baten dana. Eta zela animalizek eukitzen zituzen zura itzek eta zu metan? Nire etxe beizek eta sekor bat parada esatizan orduen beizek etorteko, enbrazada lotziko. Horrea zituzun. Zaldize beukizue biarrerako? Eta zaldize, beti. Ni zaldize ze biarrasko indot soloan. Zaldize aurretik dirigidu esen da. Ni txikertan izaten, ez nire eroten bere, kantikulori behi izoten, dolan. Ara aritzak ondora eroten, bera nintieri ez nie. Eta gero bihie, bendek eroten. Frutie, edo uden bainek, edo zer dauen.